dezake. Tanta batek bai ausartu dezake. Bestea babestera ausartzen dena. Superheroia da. Keinu txiki batek den aldatzen duelako. Kanta honek zure ahotza behar du. Ez zaitez isildu. Ikastolan takalean. Gaur maiatxak bi lamilagros ikastetxeko ikasleak eta irakasleak jasarpenaren aurkako nazioarteko eguna ospatzen ari gara. Eskola jasarpenaren aurkako ahotsa altxatzeko eta gure ikastetxean inolako jasarpeniko nartzen ez duela adirazteko. Bakoitza garantzi bere koak gara. Merezi dugu errespetuz tratatzea. Gaztetu inor gaztetua ez izate. Inor ezin du beste biderik mezbetxatu. Besteak errespetatu tratatzen badugu gu ere errespetu tratatuko gaituzte. Ezin dugu onartu gure ikastetxean jazarpena eta tratu txarrik egotea. Itz ematen dugun ez dugula izilik jarraktu bullyingaren aurrean. Guztion artean zorbentu bizi gaitezke bullyinga eta ziberbullyinga saiertzen baditugu. Irten bidea esatea da, ez izildu. Milagrosen, otzen eta argi, ez ez esaten diogu tratu txarren. Eman bozeko atratu honen. La milan ere, kibaren alde.